Mutrikuk portuko Kalbario festak ospatzen ditu gaur, baina aurten berritasun batekin. Tradizioz itsasora botatzen diren ahateak gomazkoak izan dira. Badirudi animalien babeserako elkartearen kexek beren fruitua eman dutela. Mutrikuko udalak ahate bizidunak gomazko batzuengatik ordezkatzea erabaki du Kalbario festetan. Ideia txantxetan proposatu zen, baina azkenean egia bihurtu da. Lehenengo erdikatxon dugu, baina gero hartu zizan pixkate indarra hartzen, da azkenen patxak gomazko botatzie pentsa guen. Ekintza hau duela urte askotatik egiten da jaietan. Ahate bizidunak uretara botatzen ziren eta gazteek harrapatu behar zituzten. Udalaren ustez, ahatei hegalak mozten zizkieten hegan egin ez ezaten. Baina batzuk iritzi desberdina dute. Etxen dia harrapau, eta gero baserrira eruan, eta gero urren gurtian ahate berdinak botatzen dira. Umeak ere ez daude aldaketa honekin ados. Gomazkoak ez baitira hain divertigarriak. Nahixe benetakoa, porque divertidu da, harrapau da, hor harrapatu ez da gero eskapau txezazu, eta gomazkoakin harrapatu ez da jazta. Nik naixo bestiak, ze nire lagun batek ere horra harrapatzen da gero lotzesixe muturretik da gero txakurra bezala eta ondo pasatzen genuen, baina oan grazeik ez du. Urtean zehar, umeek ahateak zaintzen zituzten, kai ertzean janaria emanez behin edo behin. Aurten izango duten alternatiba, etxera eramatea izango da, apaingarri moduan erabiltzeko.